Kaixo, Angel eta Arketz gara, Mendizabal Institutuko irakasleak. Bideo honetan esplikatuko duguna da nola egin erremiten doikuntza CNC fresatzeko makina batean. Erremiten doikuntzarako honako sistema hau erabiliko dugu. Lehenengo erremintak zero luzera duela kontutan hartuta, gainerako erremintak honen arabera neurtuko ditugu. Bigarren pausua izango litzateke erreminta altxatu gabe, aurre selekzioa botoi ere eman, Z0 eta azkenik Enter. Hirugarren pausuan, MD-eran doitu nahi dugun erremintaren izena jarriko dugu. Hau da, T5, D5. Eta martxa emango dugu. Ondoren, aldaketa egin dadin, M6 jarriko dugu eta berriz ere martxa emango dugu. Eta era horretan, erremintaren aldaketa egingo da. Hau da, aldaketa automatiko izango da baldin eta makinak aldagailu automatikoa baldin badu. Laugarren pausuan, zera adieraziko dugu. T letrak, erreminta jakin batek, biltegian duen tokia adierazten du. D letrak berriz, erreminten zuzentzaile zenbaki adierazten du, eta balio horiek taula honetan hartu ditzakegu. Taulak, zuzentzaileak, eta hemen ikus daitekenez, hemen agertzen dira, erreminta bakoitza dituen zuzentzaile kodeak, eta beste zutabe honetan ikus daitezke zeintzu dian erreminta bakoitzaren zenbaki zuzentzaileak. Bosgarren pausuan, aukeratutako erremintarekin gainazaldean tangenteatuko dugu. Burua abian edota geldi dagoela egin daiteke. Seigarren pausua izango litzateke behin tangenteatuta dugunean neurketa edo medizion botoiari emango diogu. Horretarako Z0 eta exekutatuko dugu eta ondoren zuzentzaile zenbaki hau taulara bidaliko dugu. Horretarako kargar botoiari eman beharko diogu. Era horretan zuzentzailea zuzenduta dago erremiten taulan eta erreminta gehiagoren doikuntzak egin nahi izan ez gero, hirugarren pausutik seigarren pausura errepekatu behar izango genuke. Laburbilduz, hauek izan dira eman ditugun pausuak. Lehena, pieza lautu, bigarren pausua 0 pieza aurre selekzionatu, hirugarren pausua erreminta aldatu, ondoren zuzentzaileen taula, pieza tangenteatu eta azkenik erremintaren doikuntza.